eta txiribiton. Ez? Aizue, ba ikusten badituzue, ez esan gu hemen gabiltzala, ados? Hori ez esan inguruan gabiltzala, gaur egun berezia data. Eta horrela denen artean, sorpresa itzela emango diegu. Bale? Gora katxondeoa! Haupa! Ez dut ulertzen lagunok. Bakarrik utzi gaituzte? Bakarrik? Egia, Gari Cooperren lehengusuak ematen diagu. Bakarrik arriskuaren aurrean. Ikizalduk ikusi Pepitxo trenetik gesten, mirri. Esan dian, bamolio ez diat ikusi. Makinistarik gabe etorri gaitu trenean. Biba la Pepa! Eta iratxoak hor non baita erdabiltza? Ez? Eta zo dantzariak ere ez, noski? Normala zo dantzaririk eseotea? Hau ez du zoologikoa? Ez motela hau zo ilogikoa duk. Ez, txiribiton, ez. Maitane segurola ere ez da azaldu. Eta hori da harrigarriena. Geltokiko nagusia ere ez azaltzea? Intxortako tximaluzen azkararri horietakoren bat, ez daba hemen disuelto ibiliko? Ez, hemen ez dago kakausairik. Eta ara, gure etxaiak ere baztertu egin gaituzte. Hau negar gurea. Izan ere, trikitronek 100 atal betetzen ditu. Hori da! Eta kontezimendua behar den bezala ospatzeko, denon artean, ozen eta ganoraz, zorionak trikitraka kantatuko dugu. 1, 2 eta 3. Zorionak zuei, zorionak guri, zorionak trikitraka, zorionak trikitron. Tira, sorpresa galanta eraman duzu, ez da? Noski, orain badakizue, gaur arratsalde berezia dela. Izan ere, 1. atala egiten ari gara. Eta lan animosoa eta txukuna egin dezazuen, entzun gure publikoaren eskerrona. Txaloa!
Kontxo. Emozionatutan egon? Jopelas. Unkitutan ahok. Aizue. Hau bezalako momentu dotore batek, kantu dotore bat merezi du. Bai. Ze arraio, zuri zorionak! Zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak. Urte bat gehiago bete duzu gaur, belarritik tira opariak jasotori zure tarta. Egizu putz, kandela kakabo. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak. Izan zoriontsu gurekin batera, ondo pasazazu maite zaitugu ta hemendik aurrera. Oraindik zuk, asko bete itzazu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, zortzi, Zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak. Ene Pepillo, baina, egun saio, Pepillo, egun saio, ikaragarria da ez da. Zer diozu, polite? Bide luzea daramagula elkarrekin, Pepillo. Banengoen zure aurpegia ezaguna egiten zaidala. Ene, zenbat denbora zure txotxolokeriak sufritzen, ene. Zer, txokolategia jarri duzula. Gogoratzen dut bai, detektibe bihurtu zinenean, edota futbolari, sukaldari, politikari. Ni pilotari. Pilotari ez, politikari, Pepillo. Tira, gauza asko izan naiz ni, baina ez dut sekula erridikulorik egin, ez da? Ez? Michael Jackson eta Pavarotti imitatu zenitunean, barregarri geratu zinen. Nahi alduzu adibide gehiago jartzea? Zer, txikia dela nire jertxea? Pepillo, hartaburua. Zer, baserriko ikuilua? Antxo! Jo, maior oreja baino gorrago nago. Bai, nabaritzen da bai, ez duzu piperrik ere ulertzen. Nik piperrekin sekulako piperradak egiten ditu. Ara, behingo agatik ideia hona aukidezu, piperra da egingo dugu, bai jauna? Oso ondo. Zuk lapikoa jarriko duzu. Nik berriz gozea, ados? Pepillo, bizi guztirako kafre hutsa izango zea. Azkena, ipurdik izena. Pepillo, itxaron horrek ez du balio!
paixo! Aizue, gustatzen altzaizkizue animalitxoa! Bai, eta txakurtxoak! Aizue, eta ze iruditzen zaizue nire txakurtxoa? Polita ez da? Ea badakizuen nola deitzen den, esan? Nola? Nola? Está Mieltxo! Kontxo! Ai, ikusten duzuen nola den, Mieltxo Pintxorena du izena. Pintxoren familikoa delako eta Mieltxo izena duelako. Zuen, baina, kusue zuen nolakoa den, Fernando Alonso dela uste du. Esto zuen, Mieltxo? Eta horregatik, ez du zaunkarik egiten, aizue. Ez du zaunkarik egiten. Nola daiteke zakur bat, zaunkarik egiten ez duena. Ideia bat okurritu ze, Mieltxo. Mira, nik eskua horrela itetu danean eskuarekin. Zuidanak, zaunka egin, zaun, konporme? Bai? Ea, proba txeki bat egingo dugu, konporme? Berriro, ea. Ederkia izue, jopelas. Nolako txakur handia izango de, Mieltxo. Txakur polizia izango da, izue. Laika txakurra, baino famatuagoa. San Bernardoak, baino sendoagoa, izue. 8 txakurra izango da, 8 txakurra! Zer den, Mieltxo, nire 8 txakurra! Peluche zistriño de hau aldekire 8 zakurra. Txiste hona, benetan motean txiste hona. Mieltxo, zidu mesedez, Mire, bitxoropito bekin zituko ditu bestela. Mieltxo, sorionak, 8 zakurra, ez, oianeko errege izango aiz, gora Mieltxo! Izak, nirri, zakurra oso arriskutsua duk, obeduk zoologikoan ustea, Ai, Mieltxo, sentitzen diat, baina Amona Bartzelonen baserri da madaman berko haute, bestela, bikakati hauek, ez dute sekula xantan berriro ganora xabestuko. Guazen, Mieltxo, xan agur lagunei! Tira, orain utzi ezaiogun zaunka egiteari, eta estarriak puntu-puntuan jarri, eta bete-betean abesten hasi behar dugu eta. Bai horixe, honela argituko dugu, behingoz eta betiko, Bart non ote nintzen ni? Bart non ote nintzen ni? Baionara joan zinen, Zertara? bezetan ondo pasatzera. Egunaz musika ugari, zezusuzko anabari, soinu eta txispaz dantzari. Bart non ote nintzen ni? Bilbora joan zinen, Zertara? aste nagusia ospatzera. Mariaia hor dator, gora besota zangoak, hau da musika zoroa. Bart non ote nintzen ni?
joan zinen, Zertara? danborra da jotzena. Asukaldariak bazan, hasi gau ez tarrapatan, egunaz jotaketan zan. Barnonote nintzen ni, Mauleran joan zinen, zertara? baskaradan dantza egitera. Aliz jauzi aintzindarik, oiuka buame hori, txorrotxagoitik kantari. Barnonote nintzen ni, Gasteizera joan zinen, zertara? Blankaren festak ikustera. Zeledoni ongietorri, blusekin algaran jarri, gauta egunez irri ta irri. Barnonote nintzen ni, Iruñera joan zinen, zertara? San Ferminetan gozatzera. Festa bezperean riau, zezenak harrapatuko hau, gora txarangarrikitirrau. Barnonote nintzen ni, Joan zinen festetara. Iepa! Txiki-bueltaka! Lagunok! Opariak barra ditugu banatzen hasteko hori bai, lehenengo jolastu egin behar da. Eta horretarako, zozketa ingo dugu, Pepitxo, bai? Bai, nagusi, ai. Gazteak inenean hainbat lan egiten dugu orain, Bai, zea, Pepitxo, mesedez, Beti lan, ara, Zuk inozen zu kolpezu horri jota. Ia ba, zein aterako dugun hemendik? Ai. Hauxe bea! Ixitasuna mesedez? Ia ba, Kerman! Guarrotxena! Kerman! Arratxaldeon, Kerman! Arratsaldeon. Arratxaldeon, haizu Kerman, zuri lagunekin jolastea gustatzen zaizu? Bai. Jolasten duzu, ezta? Eta zertara, konta eguzu? Ba, pila-pilara. Pila-pilara? Eta onaltzea? Ze? Onaltzea, pila-pilan? Bai, ala? Bueno, ederki. Seguru baietzea, konta eguzu, zein da ikastolako zure ikasgairik gustokoena? Gustora joaten zara ikastolara, edo behoean? Igual etzaio bate gustatzen, Pepillo. Igual ez. Noski. Ze, gustatzen zaizu? Bueno, mutiko txintxoa zara orduan, Aizu, Kerman, baia erruletan, harrapaketan bezain ona zean, bai? Hori, orain txikusiko dugu, jaba? Oso ondo, orain Kerman eta biok, katxiruloak ipinoka ditugu. Guazen! Txalorik ere zalduz merezi. Tira, eskatu beharra ere, zerrik asko. Ai, Pepillo, kuentista Zatoz, Kerman, gutxatzea. zatoz, Pepillorekin. Orain lana Kermanek egin behar du, bai? Kerman, zu bakarrikan erruleta hartu eta eman egin behar dio. Zu beraz hartu? Hartu erruleta, Badita hementxe. iru, badita iru. Astindu. Eman! Normalean opari ederra izaten da. Eta orain honetan, ikus dezagun, ze opari dugun. Ara! Txirrinda zoragarria! Bizikleta, Ara, zer gara mazun etxera, Kerman, espero altzen nun. Espero zenun? Bueno,
pixka bat bai. Tira, ba, guazen jolastera, gero arte lagunak. Venga, Aio! guazen, German. Kaixo, gogoratzen alduzue nire karretila? Bai, ala ez, gogoratzen alduzue. Ta nonde motru sartu da? Ze? Morokatu mazurra izan da? Kosiko du horrek, harrapatzen dudanean. Da pentsatu du horrek, nire karretila hartu du. Baina. Horrapatzen dudanean, bera isatxa, zerko txiki egin dautzuko dut. Kontxo, Txibiton, ze gerra erreportari bihurtu aizala. Artista handia izela, bai, oize, ogitarteko erraldoia jaten eta urraiazpikoak desagertara esten, horretan bai artista. Aizak, artista handia baldin baiz, akaso erretratu dotore bat egiteko aukera paregabea daukak. Ja, hemen jarriko nau? Stop! Zer egin behar duk, Argazkitik kanpora utzi munduko izakirik preziosoena, moñoñoena, liluragarriena, xermangarriena, ederre! Hago isilik, ja, Txirbiton, hemen jarriko gehituko nelaxe?
txiribiton argazki mundial atera digu. Ja, erakutsi. Bai, bizkor denok ikusi nahi dugu. Zuek ere ikusi nahi alduzue? Bai. Bai, horixe. Argazkilari celebreak zer egingo eta... Sekulako xelebrekeriak. Irribarreta poza xelebrekerietan, irria jalgaraz gure xelebreak. Urra, Maria, Maria Jacinta, kalean dabil beti sombrerua jantzita. Ini Maria, urua eragin eta farola kautsita. Puskarrontzi desente, Vicente potente, babarrun kiloter ditian du de repente. Ene Vicente, Adiskiden xudurra korda biltzatente. irribarreta poza xelebrekerietan, irria jalgaraz gure xelebreak. Neskato txingo, maialen turingo, ama baitu bikingo eta aita gringo. Ta zer egingo, igandea domingo, arrautze gorringo. Beti festetan da bilgure Martin Tintin, jairitxo matu eskero lanari aldegin. Gora San Fermin, Fandango porru xalda martxatariñarin. irribarreta poza xelebrekerietan, irria jalgaraz gure xelebreak. Handi ustetan beti denez Salvatore, txuspa txarangan dugu direktore. Alba balore, frak luzea jantzita hor dabil dotore. Desastrerik behar bada, xotero bombero, hausokoek diote da gola ondoero. Afaldu ezkero, Sirena probatzen du kamioian gauero. irribarreta poza xelebrekerietan, irria jalgaraz gure xelebreak. Irribarreta poza xelebrekerietan, irria jalgaraz gure xelebreak. Apa, txiribueltaka, iritsia berriro ere! Errebantxa! Hoixe da, aizue, Pepitxotan beti jolasian ibiltzeko irriketan gaude, baina gure geltokiak aro batzu ditu, eta aurrek bakarrik jolas dezakete, beraz, zozketa ingo dugu. Ikustagun noren txanda den orain. Ia ba, Bueno! ia ba, zer bateratu dugun hemendik, Oi! ikus dezagun. Hauxe! Jendetza! Ia zein den... Mercedes Etxagarai! Arratsaldeon, Mercedes! Abizena nola da, gaizki esan dudala, ezta? Etxegarai. Etxegarai, ederki, haizu Mercedes galdera bat, ze ikastolatara joatezea? Plentziakoa, Plentziakoa, ederki eta zenbat urte dituzu? 7. 7, oso Oso ongi. ondo, Mercedes, konta iguzu, non pasatzen dituzu koporrak? Santa Susanen, Non barkatu? Lloret de Marre, Lloret de Marre, bueno, kategoria, eta zer egiten duzuan? Piscina da Juan. Joder, eska, eramango nazu behin zurekin, ez da? Bai. Oi, Mercedes, ze jatorra zaren, eska. Mercedes, Plentziako ikastolari, muxo handi bat bialiko jozu. Ba, biali, eman, mua, egin eskuakin. Hoixe, ederki! Oso ondo, Mercedes! Ba, orain guapa, zure txanda da, zatoz nerekin. Jartzaitez hemen, txintxo, Tira ba, txintxo. Mercedes, Erruleta momentutxo bat, astindu. izugarrizko pari ateatzeko bi gauza behar ditugu. Zu gogoz ematea eta izue publiko guztiak ozenki animatzea. Ulertu Mundu da? belarri. Ulertu da? Ederkia Venga, ba, ba. Bat, bita, Venga, hiru, Mercedes, ema! ema!
hori kanpin denda zoragarria, oporretara joan zaitezen. Gustatu zaizu? Bai. Oporretara joateko, ez da? Erabiliko duzu? Bai. Bai, noski, Hombre, bai. zorionak! Tira, gozen, gero arte! Agur! Ikusi alduzue, magokatua? Ez. Orain ere, eskake ondabil. Baina jai dauka basoko iratxoekin, Lastar harrapatuko dut dire sarearekin. Eo, boro, dut zaude. Buzoak zerban, kakatuak sarean! Esan dizuet, bai. Eiztari bikaiarei! Ez dago munduan katurik, iratxo bati, adarra jakalianik, ez. Orain, sekulako zigorra jarriko diot. Bai horixe, ez zaio okurrituko berriro ere, nire karretilarekin jolastea. Ez hoxe, Tira lagunok, gaur, Inigo magoari buruz sekretutxo bat kontatuko dizuet. Ara, Inigo txikia zenean, zuek baino txikiagoa, bere aitak Gorbeia mendira eraman zuen, eta han, arrai laranjaz beteriko errekatxo bat erakutsi zion. Inigori izugarri gustatu zitzaion errekaren magia, eta egun hartatik aurrera, beti, errekartako ur pixka bat eramaten du botila batean. Errekartako magia asko gustatu zitzaion Inigori, eta zuekin konpartitzeko modurik hoberenean pentsatu zuen. Ara, ideia bat bururatu zitzaion. Botilako ura, mendi, erreka eta lakuei buruzko aldizkari batean funditzea alegia. Esan eta egin. Eta honela, ura, aldizkariaren barruan funditu zen. Lagunok, ondoren pentsatzen jarri zen. Zertarako funditu dut nik ura aldizkarian, esan zuen. Ezin duzue, ez ukitu, ez da sentitu ere egin. Beraz, ura berriz ere ateratzea erabaki zuen, honela. Tira, baina ez du ura aterako soilik. Ara, gure inguruko erreka eta lakuen bizitza erakutsiko digu. Adi.
Mirri eta Txiribiton, alprojak, alderantziz jantzizarete. Badakike, Txiribiton eta biok oso postmodernoa gaitu, eta porte! Tira, aldatu jakak oraintxe bertan, aldatu. Mirri eta Txiribiton. Geldi egon! Erne, zatozte hona. Gaur munduko saririk garrantzitsuena jaso behar dugu ulertzen? Bai horixe, indurain saria. Mirri, gaurko sariak euskal kantari baten omenez egindako saria da. Basegia, Benito Lertxundi. Ez, zaharragoa. Mikel Laboa. Ez, asko zaharragoa, antzinakoa, Mirri. Urretxun jaioa. Bai, Txiribiton, kitarra zartxo bat det, Gernikako arbola. Gernikan da gola, gitarra sartxo batekin. Beraz, agure gizara joa, eskale bat izango du, seguro. Askido! Mirri! Iparragirrez ari gara, Mirri. Iparragirrez, Jose Mari Iparragirre. Urretxuko bardoa, bere gitarrarekin mundu osoa korritu zuen euskal kantari eta olerkaria. Abizkide propioa, euskal lehenengo trotamundu za, alegia. Txiribiton, luntxa sari banaketaren ondoren izango da. Tira, orain, Mirri eta Txiribiton, orain diskurtsoak ensaiatuko ditugu. Ea. Ikusle agurgarriok, epaimaikide errespetagarriak. Aldez aurretik, mila esker zuen gogoan izan gaituzuelako. Guretzat, Iparragirre sari honek xarma berezia dauka. Badira jada, 34 urte, astiro, poliki, pixkat... Oh, Txiribiton! Txirri, nire txanda. Oso eskasa prestatutako diskurtsoa. Tira, bat-batekoa egingo dut, Txirri, Txiribiton, ta Mirriren kuadrilla. Ona, itorri gara, sari baten bila. Aspertzen, ari naizta, goazen hemendila. Ta sari horren ordez, eman txutxe pila. Orain Txiribitonen txanda. Ez, Txiribitone, ez. Tira. Diskurtsuak alde batera utziko ditugu, eta orain agurrak ensaiatuko ditugu. Agurrak! Ez diago ensaiatu behar, erkizaki guk agurra iten. Agur. Mirri eta Txiribiton! Zatozte ona. Agurrak behar bezala prestatuko ditugu.
hementxe jende aurrean, zuzen jendari begira, eta 3 batera makurtuko gara. Honelaxe. Mirri eta Txiribiton, 3 batera esan dut. Ondo argi eta garbi, 3 batera. Ea. Aski da! Hau ez da ez protokoloa eta ez ezerre. 3 batera esan dut. 3 batera. Ulertzen duzu Mirri eta Txiribiton? Ea bada. Txiribiton puskerron. Mirri eta Txiribiton, ara, hobe duztu ez zuek ez zerra egitea. Ni arduratuko naiz guztiaz eta tu ez zuek tira. Jan lasai, jan lasai. Japi, japi, japi! Aldez aurretik, mila esker, 3 pailazo xume hauen izenean andereño txit agurgarria. Aizu, senyora, nik pentsatu dut, sari honin izena aldatzea. Iparra gero izena enorrez, Iparra Mirri izango da! Hobe, horrela, zaria ziztrinagoa izango da. Iparra Mirri zaria! Triste nago! Oso triste nago! Oso triste nago! Super triste nago! Aizak Mirri, entzuirak, zergatik gure bizitzako momenturik bitxienean, zergatik gure karrera zabal eta mankorraren ondoaren duguen momenturik unkigarri eta zoragarrienean, zergatik arraioa gogo iban, Mirri! Kopera ibamolio argizagok gu 3 garelako, eta hor sari triste bakar bat besterik etzago. Lasai, neukan panduko dut arazoa. Listo! Zatitxo hau txerriretzat! Bestea Mirriretzat! Eta azkena Txiribitoretzat! Triste gaude! Hauek beti purruztata! Baina, zer gertatzen da orain? Zer? Zer gertatzen da?
sari bakarra genuen, baina sari bat, orain 3 pusketa ziztrin. Ondo da, majo, sari bana emango dizuegu. Baina oso sari partikularra. Orain, sari bana daukazue. Bai. Eta gozatu, lotxari gabe gozatu, eta honekin. Gero arte. Azkenean sari bana dugun birri. Txiribiton, niretzat, iparra txirri saria. Bada niretzat noski, iparra mirri saria. Eskerrik asko! Ondo ibili, maripili, agur benur, gero arte Bonaparte! Tira, dena listo, makinari jauna? Bai, nagusi, zo dantzariak, iratxoak, zu zeu, ni neu, dena prest! Kontxo baino orduan, irutunante printzipala falta dira? Egia, nagusi, aizue, egin deiozen irutunante horiei bestela Bilbon bizitzera geldituko dira! Txirri! Mirri! Txiriton! Trulalai, alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai. La Congo, María Congo, shibiribiri Congo, la Congo, María Congo, shibiribiri Congo, la Congo, María Congo, shibiribiri Congo, la Congo, María Congo, shibiribiri Congo. Rikirikita kachola, lagunak dira Baionan. Buene joaten bagara, izango gara dizkidionak. La Congo, María Congo, shibiribiri Congo, la Congo, María Congo, shibiribiri Congo, la Congo, María Congo, shibiribiri Congo, la Congo, María Congo, shibiribiri Congo. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai.
trulalai, altza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.